gure herriarentzat ohorea da Virginia Díaz Rivas Raspas klubeko arraunaria merezi duen bezala hartzea eta omentzea asteburu honetan Suitzako Luzerna herrian urrezko domina Europako txapelketan lortu ondoren. Ezbairik gabe lorpen izugarria da lortu duzuna, Virginia. Kataluniako Nautikan Posta klubeko Aina Cid Centellesekin batera. Ari ere beraz gure sorion beroenak bidaltzen dizkiogula hemendik ere. Gaur esan dezakegu gertaera historiko baten aurrean gaudela. Txapelketa kontinental batean saririk handiena lortzen lehen arraunlariak izan baitzarete estatu mailan. Gure kirolaren erreferente garrantzitsua jada batzinen ere, eta horrela adierazi genuen, Getxo sasoi-sasoian duela 5 urte, kirolari oneraren sariarekin, gertaera berri honek arrazoiak ematen jarraitzen du zu miresteko eta babesteko. Zorionak beraz, Virginia.